Odei Barroso Gomila, naiz eta Urruñarra, Urruñakoa. Belen galdera hori, txapelgoan izena eman duzunean edo zein den zure helburuetan zer duzun eskaintzeko publikoari, edo zer eskaini nahi duzun eta zer nahi duzun jaso? Eskaini, nik nahi nuke eskaini egiten dudan hori, azkenean hori baita eskaintzeko dudan apurra eta denbora hontan landu ditudan zenbait gogoeta eta zenbait ikus molde eta pentsakera aldela bersotara eraman eta hori eskaini nahi nuke, niretik aritu eta niretik eskaini. Hori baita nik egin dezaketana eta uste dut bersolari bakoitzak beretik eskaini behar diola entzuleari. Eta jaso, jaso ez dut berezirik espero jasotzea. Ematen zaio entzuleari, publikoari, txapelketa inguruan dabilenari, normalki ematen duenak jasotzen du eta lortzen baldin badugu ematen, pentsatzen dut ere jasoko dugula. Eta txapelgoak bertsolaritzaren baitan ikusiz baduela ikusgarritasun bat edo baduela jendea erakartzeko gaitasun bat, uste duzu baduela funtzio bat bertsolaritza bera sendotzeko edo sareari ekarpen bat egiten diola? Neurri batean bere moduan edo txapelketa den formatu hortan, formatu horrek egia da ekartzen duela ikusgarritasun gehiago edo entzule gehiago hurbiltzen ditu, mediatikoki edo komunikatiboki beste lan bat egiten da eta orduan jende gehiagoren gana iristen da eta nik uste dut txapelketak ekarpena hortan egiten diola, ez? Jende gehiago mugitzen duela eta jende gehiago doala txapelketako saio bat entzutera, ez eta beste edozein saio, ez? Gero egia da bertsolariari edo bertsolariei eman, baina kendu ere kendiezaiekela eta orduan aski arriskutsua da ari hori eta noiz ematen duen eta noiz kentzen duen txapelketak, ez? Baina nik uste orokorrean bertsolaritzari laguntzen diola. Bere maneran, izan den ditu gauza onak, gauza txarrak, baina laguntza eta bultzada txiki bat bai da. Jakinik txapelketak ekarpen bat egiten diola bertsolaritzaren sareari. Uste duzu bertsolaritzak berak kultur praktika bezala iparraldean edo hiru lurraldetan indartzen duela nonbait ere euskal mundua, euskal giroa baduela zerbait eskaintzeko edo? Eskaintzeko nik uste dut bertsolaritzak eta txapelketak kasuntan Mendipar Euskal Herrian ikusi zonbat ekimen ditugun urtean euskara hutsean eta bereziki euskara hutsean eta jendetsuak eta oihartzun bat dutenak neurri hortan euskarari eta kulturari eta orokorrean hartuz laguntza edo bere ekarpen txikia uste dute egiten diola txapelketak. Gero noski, aski mugatua da txapelketa, eremu oso zehatz bat da, formatu aski zehatza eta orduan bersokera ere eta bersoak eta erraten dena eta ateratzen dena ere horren araberakoa izaten da, orduan agian bersoak beste eremu batzuetan egiten dion ekarpena handiagoa izan liteke. Baina gero egia da jende aldetik eta Ipar Euskal Herrian halako egunak finala bezalakoa edo gutxi ditugula eta nik uste dut horrek arnas txiki bat eta oasi txiki bat ikustarazten digula behintzat tarteka, izan herri urrats den bezala edo beste ekimen batzuk diren bezala, euskaldunak hemen girela eta pixkat biltzeko gaitasun hori dugula ere erakusten du txapelketak ez. Eta azken galdera da, justuki, badakigu txapelketak erakartzen duela jende berria, badirela behar batzuk oraindik ez direnak bertsozale eta txapelgo ontako saioren batean bertsozaletuko direnak. Oraindik bertsozale ez den horri ze esango zenioke hurbil dadin saio bat ikustera? Hurbil dadin, nik erran denioke zuzenean hurbil dadin eta proba dezala, ikus dezan zer den txapelketako saio bat edo izan kanporaketa, finala, berdin du hurbil dadila gogoz, bertsoa pixka bat maite badu edo nunbait entzun badu, pentsatzen dut baietz jende gehienak entzuna duela nunbait bersoa eta
hurbiltzea eta ea berak maite duen zerbait aurkitzen duen txapelketan, ez? Agian dena ez du maitatuko, bereziki bersozale berriak, ze aski kargadun lanak izaten dira, eta ez beti arinenak eta entzuten errazenak, baina nik uste dut denek zerbait maitatzen aldutela, eta bersolarien gandik zerbait hartu, zerbait ikasi, edo ez, baina nik uste denek badutela pixka bat hartzeko eta probatzekoa bersotan edo berso txapelketan ere bai.